itxitako eraikinek, metrailatutako erraiek, bortxatutako emakumeek, erbesteratutako umeek, aspiraturiko hizkuntza. Akordanaz eta akordau berra nahita erabiltzen dut, Igorrek aipatu zen den moduan akordeu esangura asko daukozolako. Akordanaz oinela, ez dakit, aste batzuk, deitu zigun kide batek, lagun batek, ziara enbeitak, hemen asko ezagutzen duzunok. Eta esazten, lagun batek obra bat indeu ikastetxean, eta gureko leuke zeuekaz harremanetan jartzea, ze Gernikara joango da emankizun hori baita ere batera, eta justo kontxitzen deu Gernikaren bombardaren testuinguruagaz, eta igual interesatzen jatzue entzutea esan gure duena. Bai, moitzu zu telefonoa eta dituko uste. Handik eta egun batzuetara, edo ordu batzuetara gogoratzen, Igorra deituzten, eta hasi ezten kontatzen, apurtxu bet, prozesu guztie, obraren esan nahia, egitekoa, eta batez be, honen atzean daukan esangura guztie. Eta justo gu aurten, kontuan hartuta baitere esako testuinguruneko berezian emoten zen aurtengo apirila, geuden pentsatzen, igual memoriaren egitaragua aurten apurtxuen murriztu behar genuela, domek hauteskunde dukogu, atletik baitere hortik basegien eta bar, eta igual ekintza asko ez genula zagetik egin behar eta zehatzagoak inbergo genduzela. Entzu gotzon esan jozten guztie, eta segiduan neukon gogoa, taldekidei komentatzeko, zeinuitzen zitzaidan momentu horretan, justo guk egin genezaken gauzarik hobenetariko bat parte izateko modu bat izan zitekela. Hezkuntzatik eta gazte belaunaldi berrietatik ekintza edo ekarpen kultural eta artistiko bat eskaintzen jozkuen, elkarlanerako aukera, guk kasi eserin barik, Gernikara ekartzen genduen eta ganera Gernikako bombardaren testuingurua lotzeko aukera zeuen, eta erpin ezberdinak lantzeko artea eta kulturaren bitartez horrelako ekarpen bat eskaintzen jozkuela. Eta segiduen taldekidei, aipatzen hotzien, hau da hau, apirina maiazian Gernikara etorriko dire, eta eskaintzen jozkoa posible badan, gu baitere garen partaide izetea. Evidentemente, Gernika Meronen lekuko plataforma sortzen dugun genuen pertsona guztiok, segituen ulertu genuen, honek horrelako ekarpene batek, modu baten bestean zentzu eukin behar zegoela Gernika entablaratzea, ez bakarriko izan ikastetxeko entzat edo ikasleentzat, hori baitere garrantzitsua dela, baizik eta jende guztientzat baitere irekia. Argia eta itzala eizten diren lekuan, argia eta itzala lehioak pausatu dira, hegaztierrariak pausatu dira, hegaztierrariak, hogadas de folias muertas. Exilio a descansar ahogado, el hoyo de paredes. Exilio a un país que esmorece al horizonte. Exilio a un país que esmorece al horizonte. Alera, subjuntibo, eta inpopulatuko dugu euskaldunez. Kolombiarrez. Senegaldarrez, saharauiz. Eta rumaniarrez dituez. Amore manortuk. Maria Santzek ezin jose zituen gure ispilu apurtuak. Tonbildur dabil oraindik, herririk herri. Zaldi rintziak, ugal zalapartak, urbinka da hotza. Begira mendi aldera, gure behi zuria, belardian.
odola dariola. Ez ezazue zirularik jo. Ez daitezela hildakoak, esna. Maria Sánchez, ezin josiko ditu gure izpilu apurtuak. Akoratzen naiz behin amama Irenek esan zirela, 1957ko martxoaren azkeneko egunean, Durango ezin zela oinez ibili odola zapaldu gabe.
Maria Santa, Bilba Uriona, berizati bat kandidamiaz. جسد محروم سراج عبد الله سار محمد حسون Agapita iturralde zuloaga eta Maria iturralde zuloaga Gernika. رمضان أبو غسان مريم خواسي موسى في غزة Daniel Ibarzabal Katjarin Narien Jaio محمد علي دنيا مهدي حمد Juana Beotegi Bilbao Jacinta Gandiaga. Bueno, justo zuen obraren noeteko artena da, eta berak, maitena zumenik eta zain Antzesla bederra izan da, ukigarria izan da, eta esan nahi du gure etorkizuna babestuta dagoela. Eskerrik asko.